Ba, saiatzen gara ahalik eta jende gehien elkartzen eta ahalik eta alaitasun handien ematen horrelako ekizkizunei. Eta pues horretara etorri gara, ez? Gure kuadrilarekin eta gure herriarekin, ba onaino, ba pixka bat alaitasun ematera egun honi. Nun gutzatze? Gu horoskotik gatoz. Horoskotik. Eta bueno, pentsatzen ere baita ba erabakitzeko preste baita. Bai, noski guk maiatzen 7an ingenuen holako erabakitzeko buskaketa bat eta ba beste faldadin herrialde guztei ba gure apoio edo emongo gurentzuegu ta horregatik etorri gara. Ona. Vale, ta bueno, pues net jarraitu gozutela kantua. Bai, bai, jarraitu go gai kantu bai triki ta bai dantza. Nana, guk dana emongo. Eta bidea aldapan gora da edo aldapan bera. Ba, pixka gora badago, baina zera iten doa ja azkenetan, así que hobeto, gero ta hobeto. Tarte honetan ustu egin behar, egon behar da eta bueno, pues hori, pues jendea bideratzen ari gea edo gora edo bera eta hori da gure lana. Erabakitzeko eskubidearen eztabaida erdigunean jartzeko balioko da. Bueno, poliki jartzen ari da, ez? Atera, laukatzatik ateratzen ari da eta ja pizkaia mai gaina jartzen ari gea eta bakoitza bere ikuspuntuetatik, baina bueno, hori eztabaidatu behar dugu inolako arazoi gabe. Ez? Erdigunean topatu horra dago. Hoi da, gainan guztion topagunea da, ez? Erakitzeko dugu zer izan nahi dugun, ez? Gauza bat ala bestea. Haino, modu naturalean, zoriontasunarekin eta alaitasunarekin. Hori da, esterik ez. Erabakitzeko eskubidea aldarrikatzeko eta elkarrekin horrentan gaudela eta hori ziurtatzeko. Balioko du honek eztabaidaren erdian jartzeko erabakitzeko eskubidearen inguruko gauzia edo? Bueno, apur bet motel samar ikusten du nik Euskal Herria momentu honetan, eta batez ere, bueno, hiriak eta horrela egin ditu bozketa egin duten herrietan ez da izan leku askotan oso bueno, altua parte hartzea eta hori da, bai, berdi utzik, bai. Baina, bueno, bentsat, ekin aldi bat bada, ez? Bai, horregatik gauzemen. Bale, eta, zuek lezaman egiteko azarete edo egin dezuten? Bueno, dekogu hor, datorren astean dekogu olako galdeketa ez, elkarreratze bat, asamblada bat, a ber, nola ikusten dugun, zertarako garen gauza, eta hori dena ikusteko. Gaurkoak baliako dorn horretarako ere baita, ez? Bai, noski. Bai, nik uste dut hiru herrien etorkizuna lotuta dauz eta irtenbidea be bai elkarrekin egin behar ditugu gure bidea. Hiru herriak, hiru nazioak elkar lotuta dio. Bai, estatuen bila. Bakoitza bere estatuen bila, bai. Eskutik moratuta, nire sorion txua, erri batean.